Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan Goierritik indartsu eta gogotsu datorkigun taldea dakarkizuegu. Zuekin, Ilerri. Beize. Turn again.
Emu Crust.
Bon, Gabon, ongi etorriak ez gaude konforme, saio berri ontara, eta gaurkoan Goierritik Ilerri taldea dugu. Gabon zue? Apai, Txaldeo, no guardio, no gabo, no. Edo dena dela. Da, Bai. tokatzekena. de todo. Eta Goierritik, ez da? Oidek, bai, goierri. Baino uste dute Goierri alde ezberdinetatik esatoztela? Bai, ni ezin da konparau con el Villafrancas, osea, ni benetako goierrikoa neok, ataungoa neok. Eta ni ordizikoan neok. Osea, Donosti. Oidek. Ba, hiriburua. Eta Ez zen, ez da hiriburua ere, zen hiriburua. Ez. Hiriburua behasain duk. Bueno. Ja, Hau ez fin de la dek entrevista. hau ez ya. dek elkarrizketa. Hau ez dek seria. Polemikatan sartzen ari gara? Salatzen haituk. Bai. Asunto sozialetan. Bai. Bai. Goierritarrak izango ditut ate joka, laster? Bai. Bai. Ataungok eta ordiziko bintza, bai. Bai. Beasengok igual, ez, baina. Ba, behasengok pozik egin ditu, beti omerrai arreta bilan, así que... Bai, esan nik. Baina bestera lanera behasainera joan behar duzue? Ez. Ez dia inoiz behasainen jota, ez dia inoiz behasainen joko nik uste. Ez gaude konforme. Ez gaude konforme. Baino Ilerrira joteko bai behasainera joan beharko duzue? Ez Ez da ere. Zema zerek ataunen? Zema tierri zerek ataunen? Ataunen usteat bizerekela. Herri bakoitzek be Ilerria zaukik. Behasain herrie bea dek Ilerrie. Bai. Han danak hildako Ez hitu. ziken zoken behasengo hierri, baina fijo itxusigoakela. Seguro baietz. Baizena, ata honen adibidez, hor baduze bide luze bat, auzo bat, Ataunde, beste bat, ataunde beste bat, luzea. eta bai. Oidek, bai. Ez ekin inoiz bukatzen, oi? Ez. Bai. Oeto, oi. Ataun dio, aia jutaiz, eta aia tio aia, eta donostia jau. Horrela da? Ala, bai, ofizialak, bai. Mhm. Alaek. Beno, Ilerri taldea, Goierritarrak. Eta zer egiten duzu zein da zuen asmoa? Musika edo zarata mundu hontan? Gu gauza asko ikizki hau. Ondo etzekiat bate, baino musikea deitzen balime joko, zaratea, mezu bat banau, txekiat. Ba, pixkat nahi dauna, gero musikaldetik egitea ez gaituk ez da oso eskizitok. Hasieran segituan dibit ideakin, baina jarkora, krusta, zata, eta bueno, letra beti eriotzakin zer ikusi eukien letra dituk. Bai, Hoi beti mantendu bardeken zehoz eta eriotzan bidetio gure ideak plazaratu modu batea bestea. Hoidek pixkat gure idea. Hola, ez gaituk oso enrebesatuk ez dare. ez. Simplek. Eta zergatik eriotza? Ilerritar batzuentzat. Bea, hoi histori xelebreak, baino irratxaion kontatzea gaizkitzea nango. Jende asko kauetzekik, Esklusiba. bai, Adi. Bai. hau zuetzako zigok, ez gaude konforme. Jende asko ketzekik, baino gu pentsatzeie betidanik bi izan gaitukela talden, baina ez tekegie. Gu hasiera baten 3 genitxoan. Ni, hau eta ue. Ue esateiat, ze ue jatzeok hemen gukin. Ilintzian. Hasieran nik genean rollo bat, jarkorra, dibite, otxina diokena, eta 3 genitxoan. Ba, ez genian ez da kontzertuik eman, ensaion lokan denbo asko pasatzen genian, Jabikin. Oidek, eta... Bostila eta lan gintxuan behakin igual. Bai, eta Javi ilintzian. Resumiendo, Bai, kotxe akzidente baten. oidek. Baina, Eta zuek aurrera, eraman zenuen, hombre... iruren artean Oso laun sortutakoa. egituan, azkenen, Goierrin etzeo punki asko, Ez... oain bigerek taleno 3 gituan,
Ta azkenen, txekia, eta bin arten seitzeko intentze guztia genian, eta pixka eta Javi Nomenez taldenekin seitzea ebaki genian, baita ere, uste genialako gauza asko zizkiala beak esateko, bere garaien, eta hauk akaso balko genizkiala idea hoiei pixkat, beak nahizian nahi. Formea eman, Forma eman, pixka da gure hau omenaldi txikiak behantzako. Le gustaría más o menos, baina, bueno, que se joda, que está muerto, así que... Kabroi batzean, putaseme. Bai, bazean pixka putasemeare. Neska zeukean magia, Bai? Honeka. Honeka, bazean bastante... Oso simpatika. Bai, simpatika zian. Bueno, etxekan nundio zegiken orain. Bueno, hien bere gauza ere aurrera atera zuek biok, orduan beti zuekin egonen da, zuek zaudeten bitartean, haupa zuek. Hala espero dia gutxinez. Goierrin esan duzu punkik ez dagoela? Eske punki zer deken definitzea ere ezin da. gai xelebreak, baino nik ustea jendek enteitzeikena punki bezala, enteitzeikena, gero bakoitzek bere kontu ez eukik, baino izan marko ziana o berez jende pentsatzekena ekenik etzeok. Zeok jende asko, nahi eskorbuto, me gusta muchísimo, arrib, saleaneok, etzakize, baina azkenen, etzeok jendeik txekiat, azkenen asko moitzea ditu, kontzertu handitan, gu ez, baino hemen Euskal Herrin ja bazeo bastante estandarizauta zer deken punka pal publiko grande, eta... Klixeak. Bai, esango nike. Goierrin batez dominatzeiken punk generoa, oie, esan zeikia, oio street punke. Eta hortik ez gaituk atatzen gu bezalako talde bat, o kiratxa bezalako talde batek Goierrin ez zeukik futuroik. Igual bazeo jende zarra, zeban leheno jende zarra, Dolor de Mulaseko jendea kontzertu kantolatzen, eta igual jende, kaso pixka gehiten zian gauza, igual son más modernete, rollo post-hardcore talako gauzakin, baino... Zegoen behar zainen talde bikain bat, total patata zintzezena. Ez dira, tezautzen. Zeoan. Baina, azken gara jontan batzeka, jurru asko, eskinetillo plantakin jende asko, eskinetillos de chándal, o txekia, tampoco vamos a hacer amigos ni enemigos, nik uste kalen dena ikuste batxukela, y que nos salude dos, pues lo dice todo igual, txekia. Putaseme asko, ta putaseme handi asko baitare. Alaek. Maitasuna Goierriri. Ez zeu maitasunik putaseme hauentzako. Nik maitasuna Goierriri, bai. Goierri bai. Baina jende... ez. Punk, Ez diau maitasuna gutzako ez dare. Ez. Baina... elkarren maitale gaituk. Bai. Eta nondik edaten duzue? Hau zuen... Botilla, tio. Bai, ni bukaera ikusi arteztio gehitzen. Estriki. Nola, nundio edan? Musika hoi egiteko? Musika? Zea hitzen dean, esatek. Bai, hori da. Torturataz o itoitzetaz. Goierritarara itzulita, bai. Ez, baino... A ber. Iguk, eske, bea, ege esan baina ikuste honetan nahi hemen ondo nesita, baino sentido askotan difentegok ezin dira uzan. Ta aitzen dira honetio bateze. Pentsatzeko irak batzuk antzeko batzu difentek, baino aitzeko gauzak, nak, eber, Nei gustatzen zik, nik musika gina amerikanoa itzeiat. Bai, eta nik heiterraneok. Eta honek kriston azkan zeo, nik batez nik egi esatean, nahi taldek Blink 182, nimolaten zik NoFX, nimolaten zik Minor Threat, Operation Ivy... Baina guztin aurretio, tortura sistematika. Ruido de rabia. Oide, gora Xanti, gora Lamberto eta gora Josi. Dana, aquí. Brigada Kriminale, bai. Brigada Kriminale, bai. Aitor, Joseba, Artola, danak hortzaleta. Bi talde horiek, igual influentzia soinu aldeti ez, baina bai izango dituk. Gure bizitzan influentzia handia izan don jende talde bat. Bi talde, asuntan. Autodefensa. Autodefensa. Hainbeste gau, Ximorra... Ez que askoz ere. Eizen... Gipuzkoan eskola osana zeban leno, hardcore eskola osana zeban. Ximorra zepena bakarriko lako zuzeneko bat egotea eta... Jozuen... Bai, izantzak... Karkaxako kantante altzen handoain, jozuen kontzertu atola poko petit komite... Pare bat abesti jotzen. Gaina triste izan zen, lehenengok izan ziren, agende gutxi eta uste lau kanta jozituztela, eta nik bizi indian. Azkenen, igual talde bakarretako bertxok eta jarkoran astu ikela hola pixka, eta nik beti izan dira talde kuriosoa bezala, eta referente minimo bat. Bertxo zaleak zaretere? Hombre! Noski baietz. De hecho, kanta berrin bertxoa teon beharra zeukiken, baina...
Ja, Azkenen ez diauk ondo kuadrau launekin eta kanpo gaitue, baino... Bai. Baina bazeuk gau abesti bat bertxokin. Bai, Garazi Navarro botatako Bizkaiko txapelketa finalen zian. Bai, irabazi zian... Oia, Garazi Navarro irabazi zian Bizkaiko bertso txapelketan finala eta bertso bukaera izartu berean kantaten bai, gaitu zalek, egi esan. Nahiago punkiak edo bertsolariak. Goierritarrak. Bertxolarik oso ponke, txokik pentsatzen baek, bipotrokin hilotzeaiz, intxaurre kopetak inirikitzeituk, hoi baino, nentzak hoi baino ze ponki goiketzeok, ze esan baia, hilotzeaiz alkandorakin. Egi borobila gainaz rimakin eta koplakin, nahi nada, mejor. Bazaudete ja zuen bigarren grabaketatik. Bai, ateratzen duten olako kaset bat, ez da lehen da bizikoa? Ostia, ja pasalde egin beste. Bai, 2008 bi. Ostia, bai, demo asko, gehiagi igual. Pasa denbora, Bai, ata genian maketea, espaldi. Geo, diskoa grabau genian. Odisea bat. Bai, guk lokalen grabau genian, kide batekin, hola esango jau. Baita nasten hasi genitxoan, gero hau hitzako ziko, Gonzalo Sauriok, Dark Velvet Studiosek nastu ziuan, beste launon bat, eta oain dik prozesun gerek, vinilon ataken duan, baina oain dik plataforma guztitan etzeok. Bai, somos unos vagos, bai. Hortzi Biden zeok plataformaz benitan neoteko, baina viniloa ja... Bai, fisiko mazeok. Ni YouTubeen entzuna dut. Bai, YouTubeen mazeok, baina... Fisikoki ez dut oraindik ikusi. Alguien ekarri vinilo bat igual, estamos quedando igual un poco como el culo. Ba, igual tonto ayuk, ekarriko jau. Beste bateako. Kaseta badut, kaseta norekin alteratzen duten? Estragokin. Oida, Estrago... Splite. Bai, La Vega Bajako baita bikote bat, gitarra eta baterie. Baina gaina Power Bayonen zaiten hasi omen dituk baita, eta... Eta baita maketa eta genean, kaseten. Bai, oidek, maketa baita kaseten atazien. Bai. Zen nik hori hartu nuen, zakit nola itzen den. Zerek, portada gorri ez eukik? Portada beltza eta txuria, hola... Beak lehenengotako zeuzkik, koloretan etzeranak. Bai, hoi maketa. Maketa grau genian gure lokalen laugarren, bosgarren eta seigarren ensaio izan zituan. Maketan grabaketa. Bai, soinu hola... Bai, guarroak. Bai, hori da. Bai, guarroak. Gitarran ampli bat eta baterie, eta afuera. Bai. Ordan, 3 dituzu orain. Bai, gehiena kopia atzeuk, zeuk maketea. Gero, diskoadek maketa guztia berregrabauta, gehi abesti adizionalak. Gero atagenduan... Gero diska horrek... Epe atagenduan. Bai, klasen gau aprobetxau genian epe bat grabatzeko nik soinua ikasi nialako, eta diskan eta epen arteko kantakin ingenian aprobetxau genizkian Estragokin split bat iteko eta Kolombiako tupa taldekin. Gedek. Gauza asko. De hecho, hemen dituk biran tupa uste, ekaine jotzeoela zarautzen, haiekin jotzen du, haien ez, pero baietz. Baina... Eta non lortu daiteke guzti hori? Edo nola kontaktatu daiteke zuekin? Nei... Bira, udaletxa ditu. Oidek, ataungo udaletxa ditu, eta hortxe. Eta una etortzen mazate, eta kaletio oska pixkatein. Oidek. Korreka azaldu goa. Baina bestela Instagrameti hola tokea jota eta distri batzutan bazeok. Barkatu, eta honen orduan galdetu behar da, kalera joan eta aizu, punki bat nondain? Bai, peionea juten baldin baiz eta inigoi punkin gati galetzen baldin baiok. Esango je. Bai, jakingoi non apuntoko jen etxe aldea. Gero atea irikitze jaten nuez oia beste kontuak. Orduan modu bat, eta honea joan eta punkin gati galetu. Bai. Baina, tontakerien batei, baina... Segur, bai, ousai eseitu. Bai. Agian unida alabesakoen gana bialiko... Bai, eta kaso inezko behaiei benetan, kista maitasune, kistan aprezioa zau, unidadekoi. Muxo handi bat Ikerrei, danai, Unai, Artola, Gurutz, Eneko, danai. Baina horiek kaso inezko hori seguro esango jela. Bai, hoi zean biziek, eta diskoatako izuet. Hoidek, eta bestera kontzertutan. Baita. Bueno, eta tupa... Instagram aipatu duzu edo. Bai, Instagramen toke bat jorezke hori seguro lortuko egoela modun bat. Diskoa, o maketea, o CD-a, dekena lortzeko. Horen gere lanen, tupakin esplita kaseten atatzeko, baina hilabete batzu barru kalen neongoek baita. Ongi, beraz baituzue proiektuak, etorkizunerako, kontzertuak. Bai. Eta mugitzeko gogoa? Asko.
Ne aldetik Urruti utzi. ez balin baek. Oidek. Urruti ez balin baek. Gipuzkoan, Eske Gipuzkoan etzuek maite. Gipuzkoan etzuek maite. Urteak Gipuzkoan jodi hau zenbat aldiz. Goierrin jodi hau bitan. Goierrin ustiat bitan jodi haula. Ez, lau. 3. Utziko ja. Ordizia taun ta itzal. Bai, atan goitako batek etzik kontatzen. Ez, eta ordiziko kestare. A Town of the Dead. Ataun, hostia, Ataun oi hori. honaek, hau jarrita zeok eunea. Bai. Ente hauta bat zeok, bai. Hostia, Baino- oi artilugioak. Raro, baina igual gehiago jodi hau. Bizkaialen eta hasiera-hasieran Bai. Nafarron, Baita. Nafarro, no hacían. Elizondo inguru, nola? Elizondo, bastanen. Bastan inguru horiek, bastan alden. Baino Gipuzkoa alden gutxi. Batez. Nahiko genian nahi gutxigo. Orduan, ez duzu asmorik kolako Europar bira egiteko? A ber, Tipo hau puta semeak. aurrera goingo ja, osea, esan nahi, beak ez dilan egiten, Ez. ni lan nahi ja. Oidek asuntoa. Ez tegat, kiratxan elkarrizketa ikusten mazu beak esatena, ni enok punke autonomoa neok. Oidek. Tan igual Beak- dietzeukiat autoik, así que... Beak esan diena, osea... Bi izanik ampliak utzita motoan egin dezakezue bira, ere? Bira, Bueno, gauzak, moton juten bagaituk, eta hau de disputea, atzen zein eseitzek. Zenien ni jokatzen. bira, baina baina arte indizia onkontzi guztitan, mamoitxu etxu lagunen gatio, hemen dio besarka handi bat guztintzako, baina Danai. ja gutaz nazka bendituk, ja. Egi esegi esango jo, kotxe azte hau jarri, Inoiz. ez hau jarri, ez da kontzertu Ez da bateako, ez da bateako. huidau. Ez da bat. Hogeita mar bat joka benizkian. Gehiago, bai, hogeita magutxi joizki hau, Bai. ez hau ez da behin, hau hemen gitzek, ez hau ez da behin, gidau kontzertu batean. Lagunen gatio finanziota totalmente. Beti. Orduan motoaren ez da ideia ona. Ez, moaingo ez, igual etorkizun baten etzek, ja, inorrek etzek. Behar bada sidecar horietako bat. Bueno, baina horre disputazio, zein zigo karren, zenien nihok. Nik gidatzen bai. Bueno, hemen pasa dugu elkarrizketa denbora, ez dugu deus ere esan, ez herri buruz hitz egin, baina Nahiko alimak, nahiko, ona izan da. Bai. Bai. Beraz, mi esker, Ilarri ez Ilarri, taldeko ona etortzeagatik eta lasterate. Iri, eskerrik asko. Oidek, Arte. ni esker aitor. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizire genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, gaztegera gaztegaz gaude konforme.